Hau hemen dago zuena da Bermioko simuladoria, alumnuek ikasten dauina, itxosora jun orduko. Hau simuladora denpora asko da Bermion dauena, eta gaur egunien itxosun dabiltzezen profesional asko hemetik pasadia. Eitzen dauena da simulea, topako dagoena itxosuen. Hemen dagoena da karta elektronikoek, ekdize da hau. Entzauena da ekdize da sustituidu papelezko kartia. Eta gaur egunien, berau da vaporak erabiltzen dagoena. Gero hau hemen dagoena da arpa. Horren radarrak permititen dau, vaporak automatikamentien detektatie. Gero da hau da konsolia, alumnun konsolie, da hemen dako lemia, eta dako bebai telegrafua. Telegrafua zitzen dau velozidea aumenta, revoluzioak aumenta, bai aurrerantz, ero atzerantz eta lemia. Simuladora permititen dau, kolokatie arrainen bankuek, eta alumno gintzen dagoena da bertara zuen eta alegine egin atrapateko. Portuetie portor realak, daku Vigo, daku Villa García da Arosa, daku Irlanda, daku Frantzi, daku Pasaia, daku Hong Kong, eta muellik eta gauzedanak agertzen dizena die realak. Bai faruek, bai buzek, bai vaporak, bai edozer. Hemen ontsa dagune da Zeutako portue, Estretxo de Gibraltar, eta atxindaku Bahia de Algeciras, daku Peñón de Gibraltar, da Gibraltarreko portue. Da erramintxe total ona. Zitxik alumnuik ikusten dago, ikasten dagoena ikasgelan, gero dakola kontrapartidi dakola, praktiki dakola, uso erabiltzie berton zuizen. Dolan urteten dago eskolatik, geure opinio da ondo, neiku ondo adiestrat.